argiak itxiak, baina ez dago denontzako leihorik. Batzuk ezin dute mundua ikusi, begiratu ezin dutelako. Beste batzuk aldiz, leihotik begiratu ari izan arren, ez dute zer ikusten. Beste batzuk aldiz, leihotik begiratu ari izan arren, ez dute zer ikusten. Ez dute zer, ez dute zer, ez dute zer ikusten. Ireki, daitezela leiho guztiak ereki, leihorik ez dutenentzat munduan. Ikus dezagun guztiok batera, leiho berdinetik begira ireki. Daitezela leiho guztiak ereki, leihorik ez dute